Gure hondartzen segurtasuna hobetu da. Euskal hondartzetan ertzaintzako unitate mugikorrak daude. Horrela, lapurketak eta alakorik ekiditzea lortu nahi da. Eta honetaz gain, ezberren bat gertatutakoan hurbiltasuna eta azkartasuna eskaintzen diote biktimari. Biru lau helburu batera. Bada, prebentzioa. Gure presentziakin, gure menegoteakin, alik eta delituak eta lega usteak, eta lapurketak eta bar gutxistea. Bigarna da, herritarrei bere lana errestea, herritarren batek jasan baldin badu lapurketan bat edo, gure komisarien bile beharren, hemen bertan gaudegu, salaketa jasotzeko, lana erresten diogu. Eta hirugarren bat baita ere, azken urtetan gutxi ibilikea kalean, oinez, herritarretik hurbil, da orduan pixka da, gaurko egun ikusite egoera lasaiago baten gaudela eta bar, erretarren gana pizkat urbiltzeko zaiakera bat ere bai. Ertzainak hondartzetatik oinez ibiltzen dira. Horrela, bere presentziak segurtasuna dakarkigu.